Esan digute oso ondo antolatuta dola, eta horregatik gainera puntatu ginen. Eta, bueno, egia esan da, gaur da lehendabiziko aldiz Elgeta etortze ginela denok, ez genduen esautzen, eta, bueno, eguna oso polita dirudi etorriko zaigula, eta lekua oso atxeina ere bai. Bueno, luziagoa da, beste modu baten igual hasi bigare, lasaitxo edo, eta bueno, disfrutatzen paraje berrixaz be bai, ez? Hain beste paisaje batzuk eukibio aurrien eta buen giruakin be, disfrutatzeko asmoakin. Bueno, gaur gertatu biadana, gero etorriko dira, ere bai, arrasatu dela, Txaloñako igoera, ez dakit, nola aurreikusten duzu aurten temporada? Bueno, gustoko jaten danetan egotia, orduan horretarako lesion hau barik ibili bigara eta burua zaintzen eta disfrutatzen danetan, hori da. Bueno, ni Antzulatik nator, da ni bakarrik etorri naiz, nire neskiakekin. Eta, bueno, karrera hauitzen duten lehenengo aldixea da, eta haber zertetzen da. Zer dakizu karrerari buruz, aurten gainera 5 kilometro gehitu dizkiote, horrek pixka zailduko ditu kontuak? Bai, bueno, ez du proba egizia esan zirkuitua, eta 20 kilometro inguruko karrerak izia sekula ez ditutin, baina, bueno, ertengo naiz pixkazu abiago, azkenengo aldapa gogorrena diala, eta harako pixkate reservauko tindarra, eta haber zertetzen da. Bai, igatzen gendun karreria, bai. Politxe ondo, gu hemen ingurukoa gara eta bitxuta gauza hemen inguruan entrenatzen eta ondo. Bueno, oso gora beratzua be bai. Bueno, inguruko izateak baditzu bentajak, aurten gainera beste mendate bat sartu dute, Guarbitza, horrek zertan aldatuko duela ez dut? Guarbitza oso mendi politxe da. Bueno, niri guztetat eta ilusio berezia igual politxe dalako. Eta gero, bueno, beste mendi bat, gora bera gehiza, luziagoa, tranquila hartu biko da, eta hori. Zapatu goiza Elgetan antxumeak prest eurendako propio prestatutako lasterketa hasteko, goizeko 10 gutxiagotan abiatu ziren diogun moduan. Hauntzen lasterketako gazte mailako korrikalariak alegia antxumeak eurendako, edo hobe esan da, euren adinerako egokitutako ibilbidea zeukaten, 5 kilometro, 800 metroko desnibel positiboarekin, eta bertan bi elgetar izan ziren azkarrenak, Unax, Agirre, Osak, 17 minutu eta 34 segundotan egin zuen lasterketa, eta emakumezkotan Alasne Lozano Etxaniz nagusitu zen 22 minutu eta 39 segunduko denbora eginda. Horra poliki, 22 mendi lasterkariak, Unax Agirraren eta Enaitz Aiarberen artean lehia polita izan zen segundu gutxiko aldearekin nagusitu zelako Unax Agirre eta 3. izan zen Lier Aranguren. Eta emakumezkotan Alasne Lozanok lasaixiago irabazial izan zuen lasterketan, 2. zailkatu zen Nerea Badiola 2 minutura helmugaratu zelako eta 31 minutuko denbora egin zuen Araitza Edok. Diogun moduan lasterkariak gaztetxoak lasai utziko ditugu mendian eta Elgetako plazara bueltatuko gara, 10 minutura hasi zutelako goizeko 10etan puntuan, hauntzen lasterketaren 3. edizioa eta aurtengo nobedadea horra irudiotan. Emakumezkotan favoritoa, Oiana Kortazar, iazko txapelduna, aurten ere kale egin ez duena, arekin batera Ainara Uribarri ere ikusi dugu irtera puntu horretan, eta diogun moduan, aurtengo nobedadia Ugarbitza. Tontorra sartu dutela antolatzaileek, 5 kilometro pasa gehiago izan ditu. Lasterketak, 15 kilometro izatetik ia 21 izatera pasada Elgetako hauntzen lasterketa, eta horra irterako irudiak kuadrilla ederra Elgetako plazatik goiko mendira bidean, diogun moduan Ugarbitzako nobedadearekin eta hor astebarruan antolatzaileek eman zuten abisua, lasterketa desente gogortzen dela, 5 kilometro gehiago dira, baina neurri hartzen ez dionak hasieratik komeni dena baino gehiago estutzen duenak azkenengo tontorrean alegia. Intxortan gorriak eta bi ikusiko zituela, eta alaxe izan zen. Eta hemen, hauntzen lasterketara bueltatuko gara, gizonezkoetan ze lehia polita izan zuten azken metro horietan lasterketa irabazi zuen. Unax Agirrek eta Enaitz Aiarbek segundu gutxi batzungatik, 2 segundurengatik indartxu zetorren Enaitz Aiarbe atzetik aurrerako bidea eginez, baina abantaila horri hautsi egin zion Unaxek diogun moduan 17 minutu eta 34 segunduko denbora eginda. 3. Lier Aranguren, 4. Urtzi Sarasua, 5. Aritz Barbier, 6. Amets Agirre, 7. Ekain Askazibar, 8. Artetz Larrañaga, 9. Aritz Gilegi, 10. Aimar Arantzeta eta horra lehenengo emakumezkoa Alasne Lozano helmugan. Nerea Badiolak eta Araitza Edok osatu zuten podiuma. Ondo, karrera eskarra da, eta orduan esplosiboa eta hasi tope. Eta gero goraka ikusi bastante gertu euskala eta beraka aguantatzera.
eta gero horri xarrapa binduzta, baina ondo. Hasieran asmoa neukan indarra suabe hastia, baina danak hasi dira fuerte eta igual askarregi hasi nahi, baina bueno, gero kontrolatzea lortu dut eta ondo bukatu da, bukaeran ja fuego. Eta nagusien, hauntzen lasterketara bueltatuko gara, goiko mendirako bidean utzi ditugu lasterkariak plazatik abiatuta eta horra 227 zenbakidun dortselarekin Ibai Zebrian beti gorako bidean lehenengo kilometro horietan. Erritmo bizia jartzen, atzetik gertu-gertuan Iraitz Legorburu, lasterketa irabazi zuen Oier Elorza eta 280 zenbakiarekin Aimar Larre Antzularra, hemen oñatiar bat Xabi Lete, beti gorako bidean txukun goitik beherakoan erabat lokastuta amaitu zuen oñatiarrak, nonbaiten erori egin zen intxorta inguruan aldapa berakoan erori egin zen, horra Oiana Kortazar lehenengo emakumezkoa, eipatu dugu lehen ere ibilbidea azken bi ediziotakoa baino gogorragoa izan dela, luzeagoa eta gogorragoa, 20 kilometro pasa eta ia 1100 metrotako desnibel positiboa, eta iazko urtearekin alderatuta proba gogortu izanak, eguraldiak ere eragina izango zuen bero egin zuelako zapatu goizean, temperatura altuak izan zituzten mendi lasterkariek oraindik ohitu gabe dauden temperaturak, lagun hauek guztiak beste freskotasun batekin ibili direlako azken aste hauetan entrenatzen, neguko lanak egiten, eta diogun moduan zapatuan bero egin zuen eta bat baino gehiago bereziki intxortako inguruan kalambreekin, karranpekin ikusi genuen besteak beste, Aimar Larre Antzularra, duela gutxi Aiako lasterketa irabazten ikusi genuen laguna, larri ibili zen intxortara iristeko azken metroen faltan, diogun moduan, kalambreekin, diogun moduan giarretako arazoekin ikusi genuen eta etzen izan noski korrikalari bakarra. Hona hemen, lasterketa buruan Oier Elorza eta Ibai Zebrian, bata Azkoitiarra, bestia Durangarra, eta euren atzetik lasterketako une horretan 3. postuan Xabi Lete oñatiarra, etzuen nahi aurrekoen erreferentzia hori galtzerik, 235 zenbakiarekin Ibon Erdozain 5. sailkatu zen gizona berakoa, eta atzerago Aritz Sardina, hau Iruñakoa, eta atzerago oraindik elastiko urdinarekin Ander Uriarte. Oiana Kortazarremen pagadian sartuta, bere ritmoa esarrita, errastasuna handiz irabazi zuen Kortazarrek lasterketa 2. postuan oñatiar bat, emakumezkoetan azkarrenak debago indarrak izan dira Ainara Uribarri ikusten ari zarete, Kortazarrek ordu bat 50 minutu eta 58 segundutan geratu zuen erlojua, alegia 13 minutu atera zizkion Ainara Uribarriri eta 3. postuan sailkatu zen emakumezkoa Itxaro Zabaleta ikusi dozue, haren atzetik 63. zenbakiarekin Oiane Unzalu 4. postuan, euren artean leia polita izan zuten 3 minutuko aldea baino etziolako atera Itxaro Zabaletak Oiane Unzaluri, 252 zenbakiarekin hortzen ikusi dozuena Aitziber Urkiola zen, eta hemen Ane Zabala Iasko 3 handiak lasterketako irabazlea, hauntzen lasterketako lehenengo edizioko irabazlea, eta 2 ordu 15 minutu eta 4 segundutan geratu zuen Ane Zabalak erlojua, baina podiumetik kanpo geratu zen. Lasterketa buruan ikusten ari zarete ze sufrikarioa, ze sufrimendu aurpegiarekin. San Romanetik intxortarako bidean Oier Elorza lasterketa buruan, azken metroak geratzen zitzaizkion intxortako tontorrera iristeko, haren atzetik gertu-gertu 2. postuan zijoan Ibai Zebrian minutu eta erdira gutxi gora bera, bide batez hauntzen antolaketa taldeko lagunei ere eskerrak emango dizkiegu, lasterketako irudiak hartzen ere lagundu digutelako, 3. postuan ikusten ari zarete. Getaritik etorritako Iraitz Legorburu ahoa zabalik arnasa hartu behar batean 317 zenbakiarekin Aritz Sardina, Iruñatik etorritakoa. Urrengo planoan Xabi Lete ikusiko dugu, 5. sailkatu zen Ibon Erdozain berako mutilarekin batera. Esan dugu goitik berakoan Lete karasoren bat izan zuela, lokastuta iritsi zelako helmugara golperen bate hartuta. 6. sailkatu zen Lete, 5. Erdozain, 7. pasaden Oier Salaberria, 8. Ibon Soto, Abadino Arrabata, Lazkao Arrabestea, eta hemen Oiana Kortazar publikoaren txaloak jasotzen azken malda gogor horietan.
ritmo honean, eta berak aitortu moduan 15. kilometrotik aurrera hasi zen ondoen sentitzen. Horra publikoaren txalo artean, aurten ere iazko txapela defendatzen Oiana Kortazar, eta horra Aimar Larrea 280 zenbakidun dortxalarekin Antzuolarra duela aste gutxi aian. Besoak altxa zituen, anaiarekin batera lasterketa irabazita eta horra, zela sufritzen den alakoetan, kalambreak edo arazo muskularrak jarretako arazoak, poliki hanka altxatu, atxeden apur bat hartu eta helmugara iristeko kapaz izan zen Antzuolarra. Horra, Ainara Uribarri emakumezkotan 2. zailkatu zen oñatiarra, eta ona hemen podiuma osatu zuen 3. zailkatu zen Itxaro Zabaleta. Leitzakoa bera, 4. postuan zailkatu zen Oiana Unzalu ikusi dozue hor, eta Ane Zabala 5. Atzetik aurrerako bidea eginez, diogun moduan horra emakumezkotan lehenengo 5 zailkatuak. Eta behin intxorta gaindituta Goitiberako bidean, Salvadorreko ermitara bidean, horra lasterketa irabazi zuen Oier Elorza, 2. Ibai Zebrian, jaitsiera azkarra zen hori tarte batzuetan lokatza zegoen, Iraitze Legorburu, hor dozue ermita bera, hortik eta Elgetara segituan azkar batean jaisten ziren korrikalariak, eta hemen ikusten ari garenak, diogun moduan, podiumaren bueltan ibili ziren gizona dira, esan dugu, letek arazoak izan zituela Goitiberakoan, horra irudiak, eta segituan azalduko dira, jaitsiera horiek ze arriskutsuak diren, bereziki orkatilen dako, zelako trebezia izaten duten batzuek, Goitiberako horietan, korrika azkar egiteko, eta hona hemen, Oiana Kortazar tarte tekniko hori gainditzen, eta Elgetarako bidea hartzen. Ainara Uribarri irudiotan, noski tartean korrikalari asko izan ziren, ezin denak erakutsi, emakumezkoen borroka erakusten ari gara, 3. postuan zailkatu zen Itxaro Zabaleta pasatzen ikusi dugu, eta ona hemen Oiano Unzalu, bien artean pare bat minutuko aldea baino etzegoen, eta 5. postuan tarte handiagoarekin 2 ordu eta 15 minutuko denbora eginda Ane Zabala ikusi dugu irudiotan, hor pasadena ere Jon Nuño, 215 zenbakiarekin Nora Narbaiza, eta urrengo emakumezkoa Itziber Urkiola izan zen. Elgetarrak publikoa, helmugan zeudenak, lehenengo korrikalarien zain, eta horra helmugako irudiak, horra antzen lasterketako 3. edizioko gizonezko azkarrena, ordu bat 40 minutu eta 5 segundutan geratu zuen Azkoitiko Oier Elorzak erlojua, lan ederra arendako, 2. postuan Ibai Zebrian Garzia Durangarra, lehenengoaren gantik minutu eta 30 segundura, eta podiuma osatzen Iraitz Legorburu, ordu bat eta 43 minutuko denbora eginda, alegia lehenengoak baino 3 minutu gehiago egin zuen Getariko korrikalariak. 4. Aritz Sardina, 5. Ibon Erdozain, eta horra Xabi Lete, itxura batean helmuga gurutzatzen, eskuin belaunean kolpea hartuta, zorionez ez zuen zer larririk, eta horra Oiana Kortazar, 2. aldiz hauntzen lasterketan irabazle, iazko txapela defendatzen, ordu bat 50 minutu eta 18 segundurekin, Elgetarra herrikiden aurrean besoak altxatzen. 2. emakumezkoa ikusiko dugu jarraian, Ainara Uribarri, esan dugu lehenengoaren gantik 13 bat minutura helmugaratu zela Uribarri, horra irribarre eder batekin podiuma osatzen 2. koska horretan, Posiko Oñatiarra eta Posarren urrengo laguna Itxaro Zabaleta, 2 ordu 7 minutu eta 39 segunduko denbora eginda emakumezkoen podiuma osatuta. Oiane Unzalu izan zen 4. emakumezkoa, eta ona hemen hauntzen lasterketako lehenengo edizioko irabazlea, Ane Zabala honek ere eskuin belaunean kolpe hartu zuen 5. helmugan. Bueno, Iana, zer moduz junda lasterketa? Oso ondo, sentsazio aldetik eta oso gustora ibili naiz. Eta, giz esan, egun oso polit bat izan da, ze herrixan korrika itxia eta gainera olako ibilbide politxakin eta, esan dut, ostras, lako lasterketa politxa dakaun hemen. Iaz eta ondala 2 urtekin konparauta gainera uste dut, ez dakit partaideko puta gehiago izan da, baina desde luego mutietan batez betan, eskak bai, partaidien artean onak dian
kirolarixak egondia ez, esan deigun baia pixkate katxe hori beha altzatzen, eta postutzekoa da referentzia bezala hartzia ja beste korrikalari batzuk bai lasterketa hau, eta bere holan juten da lasterketen egutegi barruan finkatzen. Hasieratik oso fuerte hasia eta behin lehenengo tontorra pasatu nien, Ibai eta Bixo juntatu geha. Karrera osue Ibaire jarri du ritmoa, oso azkarra, eta azkeneko ja tontorrea etzen eginela ikusi dut, beste puntuan daukela aldapa gora, eta horitxi aprobetxaute, goxen 20 segundu betuetatzea eta 20 segundu noskela ikusi, eta tope metaino, eta suertez gaurkun lehela nahi. Zer moduzko proba lehenengo aldia zenuen eta zer moduzko iruditu zaizu? Bai, lehenengo aldia eta gustatu zait, bai, oso azkarra iruditu zait, bai, baina polita, bai, igoerak eta gero korrika egiteko ere bai asko sekan, eta bukaeran lokatza bastante, fiska zikindu geha, eta gustora, bai. Ondo, posik, torren az pixka dudakin, pasaran asteburuan beste lasterketa bat egin da eta pixkat nekea eta horrekin, baina, nahiko posik eginakoakin, bai. Ezagutzen zenuen lasterketa horretik? Bai, igez egin eman bai, eta gustau biaten, eta horretik errepikatu dugu. Aurten mendate bat gehiago, zer moduz? Gogorrago. Ondo, ibilbide politxa, baina sufriruta, kriston beruain dau, osake, bai. Ezagutzen zenuen lasterketa lehenagotik edo? Ez, lelo. Iruditu zaizu? Politxa, leloko aldixa izen da. Ni arrasatetik etorrita, naukon mondraitzitxeko asmoa, azkenian egiten apunta, orduan esan ginen, holako beste karrera bat luzetxua eta helgetako aprobetara. Esauko uninda sekula, osake, politxa. Ondo, bero, eta, azkenengo aldapia oso gorra. Intxorteko igoera, hankaketa bastante kargauta. Kalambreak? Kalambreak ez, baina, ezin. Bueno, lehenengo aldi alduzute karrera honetan, zer iruditu zaizue ibilbidea bera, ingurua, parajea? Ingurua oso politxa. Eta hori, egualdisa ere eskertzea. Zela aurreko aztian da, lokatza asko zahola, eta barriako batzuk etorri zian itxea eta lokatza asko zahola. Oin behintzat, lokatza pixka zikau da eta lahaiu korrika hobeto bitxen. Zer moduzun da? Arki, justu launakin otorren da, bihurritu indu otorko orkatila, eta orduan erdian peronkido barako parei bat, baina gero, kriston giroak, kriston animazioa. Así que earki egun da. Ezagutzen zenuten lasterketa horretik? Ez, eta sekulan izan elgetan, así que gaina parajiak eta ikusteko aukera ona izan da. Zer pentsau jatzu ibilbidea bera antolaketa? Oso ona. Voluntario pila bat zeon, aldapa pikadanetan animoa zeuden, así que hoxo bakarri bertan. Bueno, Andoni, elortza algetakoa, zer moduz joan da? Gustora, ez da herrizan alako ambiente egin da, zoragarri zera, eta hau da urteko karreria eta posik, ez? Naizta kantzauta hon, indarrak edozein lekutatik ateratzen dira eta oso gustora hoi. Jende egon da, bide bazterretan, mendian? Bai, asko, bastante aldeanetan, Ogarbitzan, Erdeian, Danian, da hori asko eskertzen da eta bai. Eskerrak emoteko gare da nahi. Gustora ibilinaz, oso giro polita eta eguraldi oso ona, ibilbidea izan da oso polita, iasko baino politagoa, egin dugu igoera bat gehiago, eta hori disfrutatzeko eta gozatzeko ibilbidea izan da. Ondo, baina gogorra. Bukaeran amaitzu dut, dia eukidotaz jabolak igoten, bizek, azkenengo aldapa bera izan da gogorra. Azkenengo aldapa bera gogorrena? Bai. Ja lehendik pizkan nabaritzu dut, baina oin hemen aldapa bera, ize gelditzu barri izan da, espare bat biderrero gelditzu naiz, ezin neban. Ezagutzen zenuen lasterketa? Bai, ia zein neban lehenengoz, naizta iaz motz hau esan, orduan pizka terrez hau egin neban. Sumatu duzu urten Ogarbitzan? Bai. Ondo, kantzauta, negatuta. Ezagutzen zenuen karrera horretik? Etorri ginen lehengo domekan da lau aldiz galdu ginen, así que ezagutu bai, baina gaizki. Lehengo aldiz jokatu duzu ordu? Bai. Eta zer pentsau jatzu, ibilbidea eta pixkat? Eta politxa bai, azkenengo jetxiera lokatzasko, baina nahiko ondo. Gogor xamarrain jat bukaera aldera, baina asko disfrutau dut. Kriston ambientia, jende pila bat, ezagun pila bat animatzen, oso unkitxuta bukatu dut, eta oso ondo larraitz. Leder, hirugarrena ere eginda eta ematen du oso emaitza politxarekin. Bai, gustora, dana ondo urten jako, antolaketa eta laguntzai esker dana ondo urten da, gure aldizabe laguna izan dugu eta ondo, dana espero moduan.
Oiana Kortazar gainera berriro irabazle, eta tira, herritarrak ere, ondo, semea bera ere, ondo. Bai, semea lehenengo elgetarra egin dau, Oiana Kortazar nesketan oso nivela handiz auki dugu aurten, nesketan batez be, eta bueno, postekoa dana, bai.